Siripot. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Siripot, Nafarroko herri batean bizi zen. Siripoteri asko gustatzen zitzaion istorioa kontatzea. Han esertzen zen plazan eta hara gerturatzen zen jendea bere istorioak entzutera. Eta istorioa hauen truke, janaria hausten zioten bere inguruan, bere gustokoa. Eta horrela bizi zen Siripot bere istorioekin. Halako egun batean, herri honetara bi pertsonai ailegatu ziren. Mielotxin eta Saldiko. Herriko batzuk bazekiten bi pertsonai hauek poteretsuak zirela eta beldurgarriak. Jende askok beldurra zuen. Eta Mielotxin eta Saldiko herri horretara ailegatu zirenean. Herri horretan maltzurkeriak egiten hasi ziren. Eta jendeari gauzak eskatu. Ezerren truke. Eta batzutan gauza horiek ematen ez bazizkieten, maltzurkeriak egiten zizkieten. Eta poteretsuak zirenez, jendeak batzutan ez zuen ezer esaten. Herria tristetu zan. Plazan ez ziren Siripoten istorioak entzuten. Halako arratsalde batean, Siripot bere etxean zegoen. Eta Saldiko Siripoten etxea gerturatu eta aizu Siripot, zu erdi loditxo zaudela, emango diguzu zure janari pixkat? Siripot ezetz esan zien, janari gutxi zuelako. Orduan Saldiko azerratu eta beretzean sartu zen, eta beretzea hankaz gora utzi zuen. Hori gertatuta gero, herriko jendea Siripoten etxea gerturatu zen, eta Siripot lagundu. Siripot laguntzaren truke istorio bat eskaini zien. Siripotek kontatu zien, behin mendian ekaitz haundi bat gertatu zala. Eta ekaitz horren ondorioz, ondoko bazerri batean, gauza bat gertatu zala. Harri bat menditik jeitzi eta bazerri horren atean trabatuta gelditu zen. Orduan jabea ezin atera. Leihotik saiatu zen baino ezin. Ateari bultza baino ezin. Orduan ideia bat izan zuen. Laguntza eskatzea. Ondoko herritarrei laguntza eskatu. Eta guztion artean lortu zuten harri hura atetik kentzea. Istorio horik entzun eta gero, bere inguruan zeudenak beraien etxeetara joan, eta beraien etxeetan zeuzkaten baliabideak hartu, eta Mielotxin eta Saldiko ikusi gabe elkartu egin ziren, eta plan bat egin zuten guztion artean. Gogoa, nahia eta ilusio handia zeukatenez bi pertsona joiek herritik botatzeko. Beraien dezio hura egi bihurtu zen, eta herritar guztiak elkartuz lortu zuten Saldiko eta Mielotxin herritik botatzea. Orduan, adostasun horretatik
Ziripot berriz ere plazan bere istorioa kontatzen hasi zen, eta umeak jolasten, eta emakumeak beraien arteko kontairak, eta danak, plazan elkartu ziren, eta jai bat egitea erabaki zuten. Eta orain, jai horretan, Mielotxin izeneko panpina erretzen dute, herri horretan gertatu zena inoiz ez ahazteko.